Epa, gauzatxo bat, gaur ez toztazue bakarrik ni agurtuko, beste bi gonbidatu ekarri ditudalako. Euskal Kirolari. Egoitz Txurruka. Venga ba, pista batzuk emongo dutzuedaz. Ados? Bidia. Olaizola anaiak. Ez. Perurena aitasemeak. Ez da, beste pista bat emongo dutzuet. Futbolari Xabia. Xabi eta Mikel Alonso. Ez. Inigo Martinez eta Kepa Arrizabalaga. Bai! Guzan ba, gertutik ezagutzera. Kirolzaleok, futbolzaleok, ikusten duzue ontsa momentuan, ondarrun gauzala, baina ez nator bakarrik. Gaur gurekin batera beste bi protagonista handi izango ditugulako. Inigo Martinez eta Kepa Arrizabalaga. Kepa Arrizabalaga, arratzaldeon. Arratzaldeon. Inigo Martinez, arratzaldeon. Arratzaldeon. Bisak ondarrutarak, bisak bizkaitxarrak, bata realian, beste atletian. Konta iguzu, nos hasi zinan futbol mundu honetan? Gazta zinitxan, ondarruko taldiaz, aurreraz, eta nik uste 7-8 bat urtetik hasi nintzen baloiai ostikarak emoten, eta handik aurrean apara. Ondarrun hasi nintzen, gaztetaz ondarrun, benjaminak eta prebenjaminak eta oso gazte. Imaginatzen dut, herri askotan moduen, hitz personala dituzuela, ezta? Hemen bai, batzuk egingo dituzue, ondarrun, nik baten bat ezagutzen dut. Bai, guk berba, geure eriak hau berbatxek. Troku nitxanine, ruin eban Donostire, momento gatxak horre dadin. Trokue, danok ulertzeko Gaztie, eta Rubein da aldeen, pirau, ezta? Aringaingan, Famau, Draen, Kalapitxixe, berba batzuk bari. Zeran bizitzen dozu? Euskeria adibidez anoetan, zubietan, aldageletan, lagunekin, kideekin? Nik uste dut oso importantirela euskeri eta realin bastante txenda egiz izan. Erderi betxen da, euskeri betxen da. Guk aldagelan jente askotaki euskeraz. Eta, aritz, adurizeaz, iturraspe, bobeda, sosaeta. Eta, zeuen kasuan, Euskaldun mordua kasu, klubian, taldean, baina baita kanpotarrak, atzerritarrak, ez dakit, euskerazko hitzen bat irakasten saiatzen zarie, ala zelan doi asuntua, basilatzeko eta... Basikuk, agurro, gabono, danak horrek beti danak ibiltzen dabe. Atzo, Iñaki Williamsaz nixun kotxik. Hombre, me cago. Eta atxa da itxusta. Despediteko ontxarte esan entzan. Bai. Venga, ontxarte. Eta, karo, Iñaki ontxarte zer da ontxarte? Entzan atzo egun guzti, da nahi ontxarte. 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 Ez dakit, derbixak, guk saletuok topera bizitzen ditugu. Imaginatzen dut zeuek, beste. Bai, azkanin partio berezixati, txikitxastik atletixe eta reala, ambiente san ura, oso. Baina, danon nahi dugu irabazi, eta alago partiduk nik bentsat futbolista guztiei guztien askule jokatzi, Partidu importantiti, eta politzen araba, kanpo futbolak beteta ikusti, bizitzen dane ambienti eta jentitzape, bai gautza eta bai jentitzan nik uste importanti zen nola derbisi da. Badakigu Inigo Martinez eta Kepa Arrizabalaga futbolian oso famago ediala, ikusiko da, ia galderekin trebiak dian. Kirol, galdete gisa. Lehenengo galdera, Ainhoa Tirapuren postua, zein da? Atezaina. Esango netzute, porteri. Bigarren galdera, Realeko emakumeen taldeko kapitainak nun jokatzen dago? Esango nuke aurrelari. Defensa, atzelari. Lateral esker jogatzen baina eskuman. Atzelari. Defensi, lateral. Erazto, bale, bitik bi. Hirugarren galdera, zer postutan jokatzen du Atletikeko zaharrenak? Gure taldean? Bai. Delantero, Aritz, aduriz, aurrelari. Oso ondo, edo hemen esatu duzu mugun, delanteru. Delanteru. Laugarrena, eta Realeko gizonezkoen aldeko kapitainak zein postutan jokatzen du? Kanportixan. Nahi apunta, erdilari... Bosgarren galdera, imaginau derbia jokatzen ari zaretela, eta Realak Atletiken ondoko marratik kanpora botatzen duela baloia. Zer egiten du Kepak? Denpori galdu. Ateko sakea. Sake puertia eta? Seigarrena, baina ondoko marratik kanpora doanean baloia, Atletikeko taldekideren batek ukitzen badu baloia. Gure zelai erdian bada kornerra, eta guk beste porteiera txutatzen badegu, ateko sakea, baina besten alde.
Guk kornerra eta. Zazpigarrena. Ondoko marra bada atea bakoitzaren atzian dauana, beste bi marra luziak zelan dakate izena? Albuko marri. Alboko marra. Zortzigarrena. Eta beste taldeko jokalarien batek marra horretatik kanpora botatzen baldin badu baloia, zein bia da? Zuko sakea. Sake de bandia eta. Alboko sakea. 9. galdera. Golak atian sartzen dira. Eta atea zerk osatzen dute. Bi palo eta largero batek. Zutoine. Vale, zenbat? Largero eta bi poste. Guztira? 3. 10. eta azken galdera. Askotan gola sartzen duzue, baina epaileak balio gabetu egiten du. Gola sartu duen jokalaria atzeko lerroa baino aurreratuagoa dagoelako. Horri nola esaten zaio? Fuera de juego. Eta euskeraz? Jokoz kanpo. Jokoz kanpo. Vale, oso ondo! Gaurko galdete gisa bukatu egin da. Eta irabazlea... Iñigo Martínez! Kepa, derbixe, neuk irabazirot. Bueno, gaurkoz listo galdete gisa bukauta, agur bikote, eta ni, estudizora noia. Bueno, listo, heldugaz, gogoratu, Kaxa Azpiko sare sozialak jarraitzu eta bideo honi like edo atsegin dut eman. Eta gogoratu, eta ez ahaztu YouTubeen Euskararen partida 22, iritsi arte.